Iepa gaixo, ze moz, 13. astia ja bukatu deu, eta 14. sartzea guaz, gogoratu 4 aste dazkaula ja gura aurrenengo triatloia iteko. Aurreko astetan bezala, aste aurre bai, 6 entrenamenduko astia izangoa, astelen astea arte, ostegun, ostira, larunbat eta igande, eta gehiago luzatu gabe, hasingo gea. Astelena, igeriketa, hasiko gea 4 bider 50 metro iten, bat intensiadian eta respirazion bilateral landuz, eta batetik bestea 15 segunduko atxedena utziko deu. Jarraian, ingo deu, 6 bider 200 metro, eta batetik bestea 30 segunduko atxedena utziko deu, baina hemen adi. 200 metruak 3 zatitan banatuko ditugu, 50 metro, 100 metro eta beste 50 metro. Aurrenengo 50 metro izango ja E3 intensiadian eta 10 segunduko atxedena utziko deu. Gero pasako gea E1 metro itea E2 intensiadian. Eta hemen 15 segunduko atxedena utziko deu. Eta beste 50 metro egingo ditugu E3 intensiadian. Hau dana, 6 aldiz. Hektorre jartzeguna da, tanda bakoititan pula erabiliko deula. Eta bikoititan palak eta pula. Hau da, aurrenengo tandan pula bakarrikan erabiliko deu. Eta bigarrengo tandan palak eta pulak. Eta hola, bata bestian atzetik. Bukatzeko ingo ditugu 100 metro E0 intensiadian eta respirazion bilateral landuz. Ariketa osagarri bezala, beti bezala, pesak jartzizkigu Hektorrek. Aste hartia, bizikleta, ingo ditugu 80 minutuko entrenamendua E1, E3 intensiade bitartian eta 85 eta 85 RPM revoluzio edo kadentzian. Hektorrek beti bezala jartziguna da, malkartxua izan berdula. Osteguna! Korrika! Azteko ingo ditugu 10 minutu E1, E2 intensiadian. Gero, serie batzuk ingo ditugu izango dela 8 bider 20 segundu, hau da 8 aldiz 20 segundu E5 intensiadian ingo ditugu. Eta beste 40 segundu E2 intensiadian. Hori dana 8 aldiz. Hori bukatzean 5 minutu E2 intensiadian ingo ditugu. Eta berriz beste serie batea pasako gea. 6 bider 20 segundu E5 intensiadian. Eta beste 40 segundu E2 intensiadian. Hori 6 aldiz da gero, pasako gea azkenengo zatira izango gala 6 minutu E0 intensiadian. Hektorrek ariketa osagarri bezala jartzeiguna da, kore. Ostirala eta larumata, bizikleta eta igeriketa. Ingo ditugu 80 eta 120 minutu bitarteko entrenamendua E1, E3 intensiadian, 85 eta 85 RPM revoluzio edo kadentzian. Tartian sartuko izkiogu 12 minutu E2 intensiadian, 85 eta 85 RPM edo kadentzian, beste 20 minutu E3 eta 60 eta 70 kadentzi bitarti hortan RPM bitartian, eta beste 10 minutu E2 intensiadian, 85 eta 105 RPM revoluzio edo kadentzian. Hektorrek jartziguna da entrenamendua, bizikletako entrenamendua malkartxua izan berdula. Utziko deu bizikleta eta igeri lekura jungo gea. Hemen Hektorrek aholku bat emategu, dala neoprenoakin igeri iten probatzia. Hau da, itxasoa ez bazazte juten, piztina bertan neoprenoa jarri eta neoprenoakin igeri itia. Pixkat aldatzea eta behintzat oitzen juteko. Neoprenoa jantzi eta ingo ditugu 250 metro E1 intensiadian eta respirazion bilateral landuz. Gero pasako gea 4 aldiz 25 metro itea esprinian eta batetik bestea 80 segunduko atxedena utziko dugu. Espriniak inda gero 600 metro E2 intensiadian ingo ditugu. Bukatzen juteko 2 aldiz 25 metro ingo ditugu berriz sprint moduan eta batetik bestea 80 segunduko atxedena utziko dugu. Eta bukatzeko 100 metro txalupa estiluan ingo ditugu. Gogoratu aholku bezala neoprenua erabiltzia. Igandia, korrika, azteko hasiko gea 5 minutu E1 intensiadian, beste 5 minutu E2 intensiadian, gero pasako gea 4 aldiz 5 minutu korrika egitea, baina 5 minutuak 2 zatitan banatuko ditugu. Aurrenengo 4 minutuak ingo ditugu E3 intensiadian, eta beste minutu bat E4 intensiadian. 5 minutuak osatzean, 2 minutu E0 intensiadian lasai rekuperatzeko, eta beste 4 aldiz ingo deu esandako berdina. Hori bukatzean pliometriako ariketa batzuk ingo ditugu eta bukatzeko 5 minutu E0 intensiadian trostan lasai rekuperatzeko eta astia bukatzeko. Ez da horro baiten izaztena, oso ondo izazte, ja 14. astia betetzea guaz, 15. hortxe dakau, ja Leicester triatletak izango zehazte, zuen aurrenengo triatloia ingo zuen, beraz, nire partetikan, bezarka gana eta egurra!